Gure Paulino. Lehen, primera filan. Udaletxea sartzen nahi geha. Bai. Asier Olaizola behare, bai. Alkate jauna, eta gero sagardozale txotxe batzordeko jendea, sagardogileak, gehienak. Arte galartza eta bilo bendigan itxi, galartza. Aparkatzen komeri. Aparkatzen komeri. Pintxo goxua, femenikun. Baina aiatu ginen. Aiatu eta zeikiun, barrua. Zehazte. Hombre, sarro trabatik egin. Asier Olaizola aritu zitzaigun Sirian. Behitu zein duera mateien alkain da plazaola. Oye, mate behintz. Eta plaza gero eta beteago. Pixka gixi, ondo. Bueno, diskurtso ematen da. Biotzez, eskertu genuen txotx batzordekoek guri egindako keinu hori, eta eguraldi alagun, nik uste, hasiera borobila izan zen. Bai, eguerdi partean kriston giroa. Hortxeat, Asier Olaizolak. Tankarra zarrote jagun behar, Bai. Asi bestek ez da, gaina denbora dira, así que... Enaniko berria! Hau da! Plaza hori. Aurtengo Sagardo berria! Bate esan bertzunta. Hortxe, barrua gana. Guendi falta zaio pixka sagardu gaina, bueno. Etorrikoa. Bueno, aipatu beharra da baita ere, gu laurok earki pasatu gendula, Baina gu danon arten, programa guztia junginen, bai gure realizadorek, bai gure danak. Libre zen guztia bintzat, bakarren batzuek ziguten, baina tira. Baina danon arten ondona pasatu zuna, gure ondila. Paulino. Gure txiki ondila. Paulino, dudagabe. Esan behar da, Larragain Sagardotegin bertan ere, hor kanpon, antolatu zula, bere... showa antolatu zuen. Bueno, baina, hane, txose gerratu den duna. Ikustaun. Zirauna, ze bestela, zirauna. Hau izan zen Sagardotegia eta gero. Bai. Bera, ze uste. Sagardotegia eta gero, bai, nahitzen da, Paulino betzuen hotza hundirik. Ez. Beratu zitzaigun gizona. Epa, ena gotxe. Ala. Paulino, bendikan umek ez tio beratuta. Artxe. Hone bai gozatu zura. Hora, inberriz ere, zirauna. Artxe, dena. Segiro poli, zeako betidako launak bertan izan zian, da... Hende pila,